Xabier, eskuetan duzun argazki hori, Karmeldarrekin egin zenduen urte bakarrekoa da handik, orain gauzen leku honetara. Bai. Seminariora, Debioko seminariora. Lehenengo urtea, Zorrontzako Karmeldarren komentua edo kolegioa esaten jakon, da bigarren urtean, seminariora pasatu ninduen. Pasatu ninduen dino, ze esan neure erabakia izan, herriko abadeak eta holako gestinu bat izen zen, da seminario joan behar zela, eta ona esentor ginen. Garai hartako irakasleak oso gogorrak eta zorrotza ziren, ezta? Gogorrak, danak ez ziren bardina, baina nahiko zorrotza zen, bizimodua orokorrean nahiko gogorra eta zorrotza zen hemen. Gaurko ikuspegi. Zer egiten zen duen aste guztian esatu baterako? Etxera, zenbateri behin joatez ginen? Bakazioetan. Udan. Udan, da gabonetan. Eta etxekoen gandik bisitak eta sarritan jasotzen zen duen? Gitxitan, hilean behin, pentsa hemen, 600 edo 700 lagun ikaslea ginen. Da gero irakasleak eta gero zerbitzariak, monjak, neskameak eta hemen ia 1000 lagun bizi ginen orduan. Neu hemen egon da nagoelako ondo dakit, kirolak esate baterako garrantzi handia izaten nagoela seminarioan. Ni kirolzalea, batez be pilotazalea eta hor atzean egozan frontoiak eta aurrean futboltzeleiak eta atzean bai. Musika zaletasuna betidanik izan duzu, eta uste kursoan otxote bat ere sortu zen duela, ezta? Bai, hori kurso guztietan izaten ziren sortzikotea, batez be filosofietik eta ia retorikotatik, 5. eta 6. urtetik aurrera, kurso bakotxeak zeukan, bere futbol taldea, bere otxotea, bere sortzikotea eta bere gauzak. Zuen sasoiko seminarioan euskerak baukan lekurik? Nik uste dut ez zeukala lekurik. Gerria pasaute duen eta abade izan bezan bakarrik. Solo sacerdote. Eta euskeri, en fin, karta zabalik entregatzen ziren, eta kartetan, eskutitzetan lako bertzotxu batzuk euskeraz, da lehenengo etzian entzunak eta jasoak gero neu hasi egiten, baina autodidata hutzak, eta barruko kontu bazan euskeraren hori. Ez dut ezako nik horlan gogor, baina pertsegiuta bai. Ondutako nota hori jaisteko motibo bat izaten zen, errekreotan da jolas orduan, hablar demasiado euskera entre ellos. Eta zuek horregaitik behar bada eskutuan ibiltzen zinen, bertzotan da... Bekosotan no bastarretan eta horri biltzen ginen. Gu biltzen ginen pasiatzen alkarrekin, da gai bat jarri, igual bertzo bakotxeria edo gai bakotxeria mazazpeina bertzo botatek entzu zen. Kontrol barik, dugu kanpoan gelditzen ginen. Ea ohitura egin genuen kanpoan gelditzen ginen. Ateak izte ziren 10-etan, dugu kanpoan. Bertzoa botatek duen, zabalik egoa mentan hori, zabalik izte genuen, lehio moduko hori. Eta handi sartzen ginen, gure saioa burkot da gero, 11-etan, 12-etan, da goizalde bat etorri jakun ikaragarria. Ezin ginen sartun, superiora geuken nagusia borlagorri bat duen. Borlagorria ikusten gendun, gu kanpotik ilunetan, goizek ordu batak ordu biak, eta trik, trak, hiru pasitan da gu kanpoan. Zerbitzen debiltzen ziren neskai begiratzea be gadasota zenken. Bai, hemen pasillo honek eta holako pasilloetan ibiltzen ginen, da orduan sarritan gurutzatu beharra zegoen, ze batzuk atzeratu egiten ginen, euren orduak eta behar orduan. Zan araua, gurutzatu behar gendun, ezin genduela alkarrei begiratu begietara. Eta gero honi askotan harritu naguna da, hori guztia pasatu eta gero, orain bagatoz da angoian nun ikusten dugun Hotel Andrea. Da gu gaztetan, ezin gontzan Andrea bateri aurpegira, zuzen begiratu. Moztu kardenalen arropak, moztu torre luze zorrotzak, moztu obispoko txe luzea. Abade, egin da gero, hementxe, toki honetan, itxialdi bat egin zen duen hainbat abadek. Bai, 78an izan zen hori, ekintza oso sonatua izan zen, itxialdi bat egin genuen, dokumentu luzetan nahiko gogor bat, Vatikanora bieldu genduna, Parisera, Londresera eta medio guztietara, eta itxialdi bat hemen 70 bat abadek,
aktuan berehala inguratu intuen poliziak, orduan hemen sortu zen istilu handi bat, eta dokumentu hori zabaldu zen munduan da internazionalki, eta ekintza sonatua izan zen, da hemen gertatu zen hori bai. Itxialdi horren gomuta moduan edo itxialdi horren oroigarri moduan, utzi nahi izan genuen alako testimonio bat, eta hortik agertu zen disko bat. Hemen egiten ziren Eliz kantak eta orduan Estoka Mairuren kantakin Gogor izeneko diskoa. Nonda kurutzera higoa, nonda Nazaretko langilea. Gogor hori dator horren, lema horren laburpen modura. Gogorkarien aurka gogortasuna, gogor. Da gero, movimentu oso horreri orokorrean, abaden movimentu rebelde progresista horreri deitu jagon gogor taldea. Zelan bait, gogor movimentua.